Haze garito dokasuen hemen montatuta, bai afu... Etorri nirekin. Atz markak hartu berdizkizugu eta argazkiak egin fitxa osatzeko. Flipo in colors! Behira nor dagoen hemen komunio jantzita? Zer? Ni nao, txarri! In person! Txarri, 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 txarri! Txarri, txarri, txarri! Hemen, hiri ondo sargentua? Hiri ondo sargentua? Hau ni, kolega, Molotov! Imaginatu zelati etzen genion horrela, eta ez ensaladilla asko gustatzen zitzaiolako, precisan. A ber, ulertazu, eh? Gaztea nintzen, baina jendea aldatu egiten da. Eh? Aldatu ez, aldatu hostias, fijo izango dola guainik ipurdian egin genian tatu flipante hoi. Mira, mucha policía, poca diversión, un error, un error. Hoi, kantatu gaztetxian bezala. Nahikoa du. Zer, aurkitu duzu? Ez pa, hemen ez da ezer ikusten. Gaina esan izun ez jartzeko txamarra aurkian. Ero besteak gainean jartzera animatzen dituzu. Hemen ere ez. Ezin ditut agure txamarra topatu. Joder! Marien ez horrela joango, eh? Zerbait egin beharko dugu. Berdin zait gureak ez badira. Tira, guazen txara. Festa! Mola! Aito azkenean! La kaina izango da! Uau! Aito aze farra! Pedazo de ambiente! Tanatoriokoa! Aito, norkantolatu du hau? Ba, gehu, kuadrilakoak, neska. Aito, renoatu egin behar da? Venga, Gotzan Mari, orain zuk DJ-arena egingo duzu, en plan, pakirrin, bale? Uau! Hortxe dago, The Destroyer! Ondan dago! Ondan? Hori horra gaino gorra hori otak izona. Horreatik jartzen du, musikak demonio hori hain altu.